gaur hemen irudikatu nahi deguna da lanaren banaketa sexualak ze lan egozten dizkugun emakumeoi. Eta lan horietan ari garen emakume guztiok bi ezaugarri betetzen ditugu. Batetik, bizitza sostengatzeko ezinbestekoak diren lanak egiten ditugula, eta bigarrenik, lan horiek behar bezalako aitortza politiko, ekonomiko eta sozialik gabe egiten ditugula. Ondoren, ez dala behar dan bezala konpentsatzen lan horien garrantzia eta kasu askotan sektore feminizatuak eta prekarizatuak direla. Gaur egun ezagutzen dugun bezala sistema kapitalista honek bizirauteko, ezinbestez, zaintza lanak aitortu gabe eta berrantolatu gabe jarraitu behar du, eta emakumeon lana prekarizatzen jarraitu behar du. Emakumeon lana duindu eta zaintza lanak aitortu ezkero, sistema kapitalista hau honek ezingo luke biziraun. Eta hau erabaki politiko bat da. Horregatik gaur hemen salatu nahi duguna da, erabaki politiko hauek aldatu daitezkela, eta hemen gaude, EAJ-aren egoitzaren aurrean, gobernu ardurak dituen alderdi badelako, eta bereiek ere erantzunkizuna daukatelako erabaki politiko hoietan. Guztia ez da Madrilen erabakitzen, baditugu eskuduntzak bestelako urrats batzuk emateko, baditugu eskuduntzak zerbitzu publikoak hobetzeko, baditugu eskuduntzak zaintza sistema publiko komunitario baten norabidean urratsak emateko eta zaintza negozio izateari uzteko. Kasu askotan EAJ-ako kidei loturiko enpresa pribatuak dira zaintzarekin negozio egiten ari direnak. Jaurlaritzak ere bultzatu ditzake akordio interprofesionalak prekaritatearekin amaitzeko, soldata arrakalarekin amaitzeko edo eta gutxieneko soldata ezartzeko. Baina guzti horretarako borondaterik ez dago eta nahiago dute sistema egun dagoen bezala bizirauten jarraitzea. Gaurko egunerako leloetan zaintzaren gaia aukeratu dute, baina guri propaganda hitzek ez digute balio, hitz hutsalek ez digute balio, ekintzak nahi ditugu eta hori salatzen ari gara. Ekintza horiek eta erabaki politiko horiek ez direla iristen.